EH Bildu. Nik genduan honen balorazioa eta Igorrek esan daben moduan, iruditu jakun aurrekontua bazala kontinuista eta ez zekala ezer berririk Eibarrerako, eta gainera ez zegoazela eibartarren interesak edo eibartarren beharrak aurrekontu horren oinarrizak. Orduan, hori ikusitza guk bi emendakin aurkeztu dugu, osua eta 16 partzial beste alde batetikan, iruditzen jakulako aurrekontu horrek eibartarren beharrak betetzen ez dituen arren, guk hobekuntza batzuk proposatuta, apur bat hobetzia badauala. Horregaitxik emendakin osoa aurkezteaz gain, aurkeztu dugu ze beste 16 emendakin, Igorrek azaldu dituena, dirala azken finean 27 proiektu danera, gehi partidari gabeko aipatutako bi horrek. Eta iriste jaku, badala, igaz be negoziau genduan, aurrekontuan, garaia, aurrekontua onartzeko garaixan, eta gure hainbat emendakin onartu zitsuan, udal gobernuak, eta iriste jaku, horrek, 2014an zehar onura batzuk ekarri ditzela, eibartarroi, eta iriste jaku, partida horietako batzuk euren jarraipena eduki behar dabela, edo proiektu batzuk 2015an, eta gu behintzat, gauz prest negoziatzeko, esan duten moduan, gure ustez, eibartarrongan pentsatu behar dugulako, eta eibartarrondako, proposamenak badakaguzelako. Gainera iriste jaku, badakigu hauteskunde urtia dala, eta orduan, aurrekontua badala oso gai, ez dakit, hedabidietan asko agertu leikena, eta politika egiteko modu bat bada aurrekontua, baina guk igual hauteskundien, kontu hori eta hauteskunde kanpaina alde batera laga eta emon detzagun lehentasuna Igorrek esan daben moduan, emendakin guzti hauekin, eibartarrengan edo Eibarri, onurak, ekartziari. Horregaitxik orain momentuan, hasi gara, udal gobernuarekin negoziatzen eta, gure prestutasun guztia daukagun, negoziatzeko. Igual, PSOEren jarrera, Gipuzkoako Diputazioan eta Donostiako udalian beste bat izan da, nik pentsatzen dut, edo guk uste dugu hauteskundia dituztela buruan eta horretan baino ez dabela pentsatzen, baina guri iriste jaku hori alde batera laga eta gu hemen gauzela bestelako politikak eitzeko, eibartarrendako politikak eitzeko, eta horregaitxik emon detzagu lehentasuna, negoziatziari eta aldala, gure, emendakin guztiak onartzeari. Cuando leímos la propuesta de los presupuestos del año 2015, ya hicimos la valoración, y la valoración que hicimos, como antes ha dicho Igor, es que era una partida continuista y que no tenía, ningún valor añadido, comparándola con la, partida del 2014 para las eibarresas y los eibarreses. Entonces nosotros hicimos la valoración del presupuesto, hemos presentado una enmienda a la totalidad, pero aparte de la enmienda a la totalidad hemos presentado, las enmiendas que ha explicado Igor, porque nos parece que sí que es año de elecciones y nos podíamos, entrar en el juego de aceptar, o, los presupuestos o no aceptarlos pensando en las elecciones y en todo lo que eso, conlleva, como ha sido el papel igual del PSOE en la Diputación o en el Ayuntamiento de Donosti, pero nosotros en nuestra valoración hemos decidido darle prioridad a los proyectos que pueden mejorar Eibar y que sobre todo pueden mejorar Eibar mejorando la vida de las eibarresas y de los eibarreses. Entonces hemos decidido, presentar las enmiendas que ha explicado Igor y negociar con el PSOE de Eibar estas enmiendas, porque nos parece que en el caso de que se llevasen a cabo o que se aceptasen las enmiendas, podríamos mejorar mucho, el presupuesto que para nosotros es continuista y no tiene en cuenta las necesidades de todos los ciudadanos y ciudadanas, pero nos parece que en el caso de que se aceptasen nuestras enmiendas, podremos por lo menos, llevar a cabo una mejora bastante importante en los presupuestos.